Egia badai, akojonauta, gelditu naiz, bai ni ere. Esprai honekin, egin leikena, atzeko horiei gabe. Bueno, parkatu, hasi gaitezen, berriro suabe, suabe. Zeren bestela, orain bukatu, behar dugu nahiko grabe. Erabilita horrelakoak, emaitza ez da ebalde, ideia txoba. Bade buruan, orain bultakala ere. Enteratu naiz zumarragatik, egin behar du lalde. Pintara batzuk egingo ditu, altxola gulure dalde. Deustotz jartzen du, ta prifrain jartzen du, da ustaitxo biribila. Globo moduan, balio duedo, estaletzaken zakilan. Bi hemen euki eta alperri, galtzea da inutia. Nola olako kontutan inoiz, enaizen ni maragia. Gaur gauerako behar duena, ona zaldu daria, ona zaldu daria. Kafeen artetik bat hartu behar, eta hau da apuruan. Hemen dezuten autokatu zait, ez da oso seguruan. Desafioa baren duen gaur, tana astu da munduan. Horenetatik irukotea, ekartzea elburua. Hemen dezute horenetatik faltaenaren burua. Hemen dezute horenetatik burua atera du, zaze marabila. Horeretan pasazan, beste lani illa. Zer faltazan, aibala, norbaiten makila. Horeretan jasozun, horrelako mila. Da horeretan sartu zizuten zakila. Da horretan sartu zizuten zakila. Jode tresna hau, begiratuta, ez da desataskatzen ibiltzeko betikoa. Baino komunek ez dute behar, ta izango naiz kritikoa.
Neska etxean geratu da orain, ta ni onuntza txangoa. Beste batekin ere bazela, igual banuen susmoa. Beste biren hor.